irudika. Adi, beldurra emateko ipuina dugu hau eta. Etxe txikitxo batean hasi zen dena. Oso bakartua zegoen, eta ordubeteko bidea zeukaten hurrengo herritxoraino. Etxea bera apala-pala zen, egur zar batzuekin ala-ola eginda pikondo baten alboan. Eta 100 urte baino gehiago zeuzkan. Etxea bertan bera dago orain, han inork ere ez du bizi nahi eta madarikazioa bota omen zioten. Ilargirik gabeko gauetan, erio han inguruan ibiltzen omen da egan. Orain dela urte asko, Leonora izeneko emakume bat bizi zen etxe hartan. Emakume gaixoa alargun geratu zen euren lehen semea, Ambros, mundura ekarri baino egun batzuk lehenago. Gau ilun batean, itzal beldurgarri bat agertu zen etxearen inguruan. Erio zen, eta Leonora ere berarekin eraman zuen. Ambros gaixoa bakar-bakarrik geratu zen, umezurtz astebete bakarrik zeukanean. Ambros bere kumatxoan negar da negar zegoen, hain gogor egiten zuen negarze, erio bera hainbeste negarrekin gogaituta, etxera itzuli zen umea betiko isiltzeko asmoarekin. Ambros txikiak etzekien egun hartatik bertatik izango zuela. Erio aita bitxi. Urte batzuk igarota, Ambros hirira joan zen bizitzera, eta inguruetako medikurik onena egin zen. Ambros doktorea, gaixoak ikustera joaten zen, beti bere maletatxoarekin. Bertan zeuzkan lanerako behar zituen gauza guztiak. Oso mediku ezaguna zen hirian. Inguruetako gaixo guztiek deitzen zioten. Denek esaten zuten mediku bikaina zela, eta beti zekiela gaixoak zertzeukan. Egia zen, ez zuen inoiz huts egiten. Inork ez zekien ordea, hori guztia eriogatik zela, eriok laguntzen ziolako. Erio, Ambros doktorearekin zijoan beti gaixoak ikustera joaten zenean. Ambros gelan sartu eta gaixoaren ohealboan geratzen zen mediku guztiek egiten duten bezala. Baina diagnosia egin baino lehen, bere lagunari begiratzen zion. Erio oheburura bazijoan, gaixoa sentatuko zen. Baina erio ohearen oinaldean geratzen bazen, gaixoa hil egingo zela esan nahi zuen, eta eriok beste bizitzara lagunduko ziola. Erioren laguntzari esker, Ambros doktorearen ospea, hiri eta eskualde guztian zabaldu zen lehenengo, eta gero urrunago ere bai. Azkenean gazteluan ere izan zutenaren berri. Taruk erregea bere alaba Kamilarekin bizi zen gazteluan hain zuzen ere. Gaztelu zoragarria zen eta gotorleku sendoa. Mendi baten gailurrean eraikita, dorreak gora-goraka zijoa zen, ia zeruraino. Taruk errege ona zen, baina oso kezkatuta zegoen. Kamila printzesa gaixotu egin zen, eta gazteluko mediku batek ere ez zekien zer zeukan. Datorrela Ambros medikua! Esan zien bere ministroei. Nire alaba Ambros medikuak ikusi behar du, joan eta ekarri lehenbailen! Agindu zuen. Ara joan ziren mezulariak doktorearen bila. Errege bera alabaren ohealboan geratu zen, ikaragarrizko sukarra zeukan Kamila gaixoak. Gaztelura heltzearekin batera, Ambros medikua printzesaren gelara abiatu zen. Printzesa neska zoragarria zen, fin-fina, azal zurikoa, xarmagarria. Ambros maite minduta geratu zen hantxe bertan. Begiak negarrez beteta ikusi zuen erio ohearen oinaldean geratzen zela. Kamila printzesa hil egingo zela esan nahi zuen.
Begiean, ezer esan gabe, besarkatu egin zuen printzesa. Kamila akia indarrik gabe, belarrira hitz egin zion salbatzeko erregutuz. Bizi egin nahi zuela zioen, eta salbatzen bazuen, beste inor baino maiteago izango zuela. Guztiz etxita, Ambros doktoreak oheari heldu eta bira eman zion, hain bizkorze, erio berere ez ustean harrapatu zuen. Lehen oinaldean zegoen lekuan, bapatean oheburua zegoen. Eta hain bizkor egin zuenez, eriok ezin izan zuen lekua aldatu. Horrela erio oheburuan geratu zen, eta horrek printzesa biziko zela esan nahi zuen. Erio sutan zegoen haserre bizian. Ambros doktoreak ziria sartu zion gaixoaren patua aldatzeko. Egan ibili zen gazteluaren gainean, hiri guztian zehar, eta batez ere, Ambros jaio zen etxetxoaren inguruan. Orduan jaurti omen zion madarikazio ikaragarria. Harrezkeroztik, Ambros doktoreak almen berezi guztiak galdu zituen, baina ez zion axola. Etzen medikua izango, eta zer? Bere almenak galtzearen truke, Kamila printzesa guztiz sendatu zen eta. Luzaro gabe jo zituzten ezkontza kanpaiak gazteluan. Ambros eta Kamil ezkondu eta pozik bizi izan ziren elkarrekin luzaro. Ambrosek espaitzuen berriro izan erioa aita bitxi.